Pasaia herri txiki bada, herri txiki umila da. Lau barrutik osatzen dute herri bakar bat, eta badia dugu tartean. Eta neurri batean, lau herri bezala funtzionatzen dute. Lau auzo dira, baina bere bizitza independentea dakate. Nortasunak bat eta bestearen artekoak ez dira berdinak, ez dira momentu berdinean sortu, ez da egoera berdinarekin. Gero behar eta ezaugarri oso desberdinak dituen lau barrutiz osatua. Nik uste dut behar handiak dituen herri txiki bat dela baita ere. Baina nola nahi ere, nik uste dut bertako herritarrek ere horrela erakutsi izan digute COVID garaian eta gaur egun ere egiten dugun lanean, haiengana gerturatu genean, aktiboak direla, konprometituak ere badirela eta gurekin lan egin nahi dutela herrian bertan dauden behar horiei erantzuteko. Horrela irudikatzen dut eta horrela sentitzen dut, ez? Dala Pasaia. Proiektu honetan guretzako garrantzitsuena pertsona da. Oinarria da, beretzako lan egiten dugu. Ba, konturatu ginean, tokian tokiko ekosistemak bultzatu eta sortu behar genituela. Nola gauzatzen den arlo publikoa, arlo komunitarioa eta arlo pribatua, horiek denak elkarrekin lan egiteko estrategia berri bat sortu behar da. Eta estrategia hori da zaintza errilab. Helburu bakar batekin, pertsona beti erdian jarrita. El ecosistema está centrado en la persona dependiente, ¿no? Pero a diferencia de cómo se ha estado trabajando hasta ahora, esa atención centrada en la persona precisamente está dirigida a que la persona es quien decide cómo quiere pasar los siguientes años de su vida, ¿no? El secreto está en el cambio de mirada, en el cambio de la práctica profesional, en el cambio de las estructuras formales que se conciben dentro de los diferentes niveles de administración pública en la prestación de servicios, en la provisión. Y para eso, en Pasaia, el elemento motor han sido las gestoras de caso. Gaur egun eredu aldaketa honekin, Pasaian saiatzen ari gerana da, alde batetik, menpekotasun egoerara ez mugatzea, eta prebentzio lan bat egitea, eta hauskortasun egoerak antzematea, eta hortikan hauskortasun egoera horiei erantzuten hastia, bai, menpekotasun egoerara iristen utzi gabe. Eta batez ere, bulego lanetik atera eta adineko pertsona zuzenean ezagutzea. Horrek esan nahi du gehiengoetan gu izan behar degula etxeetara gerturatzen geana. Horrela pertsona ezagutu dezakegu eta ez hori bakarrik ezagutzen dugu pertsona bizi den tokian, bizi den ohiturekin. Desde esta forma de hacer y de entender la relación va a ser mucho más fácil. El quitarnos, ¿no?, de ese rol de yo como profesional sé lo que te conviene, y la gestora de caso lo que hace es abrir la mirada, ¿sí? Es una relación más de tú a tú y más allá de esas prestaciones, esos servicios que vienen por cartera, pues me voy a fijar en lo que los servicios de proximidad del barrio, del municipio en el que estoy, te pueden ofrecer. Horrek egiten du askotan guk bakarrikan ezin lan egiteak, ze normalian gure gana etortzen dian pertsonak ja menpekotasun egoera batean egoten dira. Horregatik da hain aberatsa udalerriko beste eragileekin lan egitea. La cuestión es que para trabajar en colaboración tienes que abrirte
a todo, a escuchar y a compartir lo que tú también haces. Entonces, para esa apertura necesitas confianza en la otra entidad, ¿no? Orduan, ze lortzen dugu elkarrekin lan eginaz, ba, pertsona horren asmoak, iritziak eta nahi duena azken finean ezagutzea. Elkarrekin lan egiten baldin badugu, erantzun azkarrago bat ematen zaio. Gu ere ez gea iristen dena egitera, eta horretarako azkenean beste zerbitzuerekin koordinazio bat behar dugu, zerbitzu horiek ere beraien zatia eman dezaten. Los beneficios de trabajar en el ecosistema en red es, bueno, precisamente en que se tiene en cuenta a todas las partes, ¿no? Orduan, azkenean bakoitzak bere zatia ematen duenean, pazientea ateratzen da irabazten. Abrir la perspectiva de tu trabajo, no pensar solo en el objetivo único de tu entidad, sino ver los objetivos del resto de las entidades que estamos trabajando conjuntamente. Egiten deguna da, erantzun orokor bat eman, eta ez bakarkakoa, eta hori oso aberatsa da. Eta denboran ere murriztu egiten ditu erantzunak. Mai batean, arlo desberdinetakoak hitz egiterako garaian, izan dugunen arazoa da, hizkuntza. Konturatu gea, oinarri bezala, batzuetan ez genituela gauza berdinak modu berdinan ulertzen. Bakoitzak bere hizkuntza edo bere modura gauzatzen zitula gauzak, ez? Lo primero de todo es entendernos de qué estamos hablando con los términos que estamos usando y saber también cada entidad dónde están los límites, dónde empiezas y dónde terminas con tu acción para poder apoyar a la otra entidad cuando tú terminas tu acción, la otra entidad empieza. Entonces, para eso se necesita mucha coordinación. Orduan, konturatu ginen, gure denboraren zati bat egon behartzula zuzendua, denak identifikatzea, ogai izatea, obeintza gerturatzea, egoera modu berdin batean identifikatzen, ez? Eta orduan, denok ulertu alizateko, behar genuna zen, pazientea erdian jarri eta pazientearen gain eragiteko denok hizkuntza berdin hori hitz egitea. Denon artean, pazienteari eragiteko denek hizkuntza berdina erabiltzea. Nik uste dut ezinbestekoa dela kasu honetan, eta igual horrek izan behar duela baldintza bat, ez? Beste herri batzutara zabaltzeko ekosistemaren estrategia berri hau, pertsonen eta taldeen inplikazioa. Kasu honetan, Pasaiko gizarte zerbitzuen inplikazioa izugarrizkoa izan dela, ziratik, eta beraie esker hau dago martxan, bai? La gestora del caso, desde esa metodología, lo que ve es a la persona como única, con sus fortalezas, sus preferencias, e identifica que la atención es integral y que ella tiene un poco las llaves de que eso sea así, de que haya una mirada única, ¿no? Y de conocimiento y reconocimiento de esa persona. Y que va a hacer que todos los elementos clave para una vida digna y con sentido se puedan articular y se puedan poner al alcance de esa persona. Y eso es un poco, para mí, el objetivo de lo que tendríamos que conseguir al final, que las personas nos vieran como un equipo y que nos vieran trabajando juntas, da igual de qué entidad seas. Behintzat pertsonei beste erantzun bat ematea, eta nolabait esateagatik pionero izatea zerbaitetan, ba, postasun handia ematen du. Argi daukat hau mantendu beharko litzakela, noski hemen martxan jarri delako, baina nahin bat herritan eta herritan dudik gabe, zen eretzako ona dena bestentzako nahi dut. Ja ez da bakarrik herri batean txertatu behar deguna proiektua, egin behar deguna da, lurralde mailan aber nola egin dezakegun Pasaian egin deguna, ba, beste herri batzuetara zabaltzeko.
baina laguntzen baldin badiegu etxean ere hainbat eta hainbat pertsona mantendu daitezke gaur egun. Gure proiektu honek horretara laguntzen du, beraz, hau mantendu egin behar da, errefortzatu eta aurrera jarraitu. Eta entzun, beti entzun behar diogu pertsonari, berak zer nahi duen, nola nahi duen, norekin nahi duen eta noiz nahi duen. Eta bere bizitza proiektu hori entzun.